Mercedeseko zuzendaritzak soldata igoera eskaini die langileei, baina ez du igandeko gaueko txanda baztertu. Gasteizko Mercedesen lantegiko zuzendaritzak eta langileek jarrerak hurbildu dituzte gaur egindako bileran, bi aldeek onartu dutenez behintzat, baina sindikatuen arabera aurrera pauso gutxi izan dira. Goizeko 9:00etan hasi eta eguerdian bukatutako bileran zuzendaritzak zenbait proposamen egin dizkie langileei, baina eskaintzan ez du igandeko gaueko txanda baztertu eta hori marra gorria da sindikatuentzat. Enpresak 2022an soldatak 5% igotzea eta 750 euroko 15. ordainketa eskaini dizkio lan batzordeari, baina asteko 6. gaua mantenduta orain langileen batzordea bilduko da enpresaren proposamena aztertu eta lanuzteekin zer egingo duten erabakitzeko. Momentuz biharko greba deialdi bateratua dago Gasteizko Mercedeseko lantegian eta ostegun eta ostiralerako lanuzteak ELA-LAB eta SK sindikatuek deituta. Arratsaldeon guztioi erabakitzen dutela uztailaren 6 egun berezia izango da Mercedesen Gasteizko langileentzat. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakaria eta Arantxa Tapia ekonomiaren garapeneko sailburua autogintza multinazionaleko zuzendaritza nagusiarekin bilduko baita Alemanian. Taldeak 1.200 milioi euroko inbertsio iragarri du lantegiko instalazioak berritzeko eta orain halako bi ekoitzial izateko. Beraz, adi jarraituko dugu ezbaia eta eguneko argazkia horrela, badira gaur aipatu beharreko bestelako lerroburu batzuk ere. Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak protesta egin du Bilboko Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean, diru-sarrerak bermatzen dituen errentaren inguruko proiektua salatzeko. Hainbat sindikatuk eta askotariko eragile sozialek elkarretaratzea egin duten lege proiektua bertan behera uztea eskatzeko eta 2008ko legea errespetatzea galde egiteko Gasteizko gobernua egiten ari den propaganda salatu du Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak eta euren kesei zenbakiak jarri dizkiete zehaztu dutenez, pentsioduna ez den pertsona batek 2022an 727 euro kobratzen ditu, aldiz 2008ko legearekin 1.026 euro kobratuko lituzke. Bada lege proiektuak 2023rako diru-sarrera bermatzeko errenta 2022an baino 10 euro gehiagotan ezartzen du, baina ez du estaltzen errentak aurten izango duen erosalmenaren galera. Gainera, 2 urteetan etxebizitzako prestazio osagarria desagertzaren planteamendua salatu dute ere. Egoera horrela, Euskal Herriko Kartak eskakizun zehatzak ditu, bata 2008ko legearekiko aplikatzen ari diren murrizketak bertan behera uztea, bigarrena karta sozialaren pobrezia eta bazterketa sozialaren aurkako herri ekimen legegilean jasotzen ziren neurriak onartzea, eta hirugarrena babes sistemaren inguruko benetako eztabaida sozial eta parte hartzailea irekitzea. Bestaldetik diputatuen Kongresuko Konstituzio Batzordeak Memoria Demokratikoaren legearen proiektu onartu du bart, PSOE, Unidas Podemos, EAJ eta Euskal Herria Bilduren aldeko 19 botoekin eta PP, Vox eta Ciudadanosen ezezkoarekin. Errezek abstentzioaren alde egin du azkenean. Euskal Herria Bilduren arabera, akordioarekin errekonozimendurako bide berriak irekitzea, konponketan aurrera egitea eta legearen hutsune batzuk zuzentzea lortu du koalizioak. Belpozu eta diputatuaren hitzetan, euren zuzenketek testua hobetu dute, baina haren onespenarekin ez da amaituko biktima guztien egiaren, justiziaren eta erreparazioaren aldeko borroka entzun. Ponemos en valor las enmiendas transaccionadas por nuestro grupo con los grupos que conforman el Gobierno. Pensamos que suponen avances en la búsqueda y concreción de la verdad, además de abrir nuevos cauces de reconocimiento y reparación. Hoy votaremos a favor del dictamen, volviendo a recordar que con la aprobación de esta ley no finaliza la lucha por la verdad, la justicia y la reparación para todas las víctimas. Ordea Nazio Batuen erakundeak azalpenak eskatu dizkio Frantziako gobernuari hizkuntza gutxituei buruz duen jarreraren inguruan. Maiatzen 31an bidalitako gutun batean kezka agertu zion Parisi nazioarteko erakunde horrek. Frantziako Konstituzio Kontseiluak molak legearen kontra hartu zuen erabakiak kalte garrantzitsuak eragin diezazkiokeelakoan Frantziako gutxiengo linguistikoen giza eskubidei 3 txostengilek izenpetu dute gutuna, gutxiengoen gaineko adituak, kultur eskubideetako adituak eta hezkuntza eskubideetako adituak.
Idatzian adierazi dutenez, Frantziako hizkuntzan eta kultura historiko gutxituetako pertsonen identitateari, duintasunari, askatasunari, berdintasunari eta diskriminaziorik ezari kalte egin diezaioke erabaki honek. Besteak beste hezkuntza aipatu duten, zehaztu duten, murgiltza dela elebitasunera iristeko irakas molderik eraginkorrena eta erabaki horrekin hezkuntza publikoan ez ezik, itunpekoetan ere debekatzen dutela hizkuntza gutxituak murgiltze ereduan irakastea. Horiek horrela Nazio Batuen Erakundearen arabera, Frantziak tratu ezberdina du hizkuntza gutxituetan edo ingelesez egiten diren irakaskuntzen artean. Nazioarteko gai helduta berriz Errusiar gasik gabeko negu baten beldur dira. Europan izan ere Nord Stream Errusiako gasa Alemaniara eramaten duen gasbidea geldiarazteko dute 10 egunez instalazioa konpontzeko operadoreak iragarri duenez. Era berean Alemaniak kezkatuta agertu da, konponketak aitzakitzat hartuta Nord Stream erabat blokeatzeko arriskua ikusten duelako. Hala Neira Zabal kazetariak azaldu digu Berlinetik zein den uneko egoera bertan. Berlingo gobernuak, Olaf Scholzen exekutiboak, ohartarazi die alemaniarrei kontu zibiltzeko gerta daitekela, aukera badela, eta agian mantenimenduzko lan horiek amaitzen direnean, uztailaren 21ean, Gazpromek ez duela Alemania gehiago Errusiako gasarekin hornituko. Orduan, egia da, oraindik ez dakigula, ez dagoelako konfirmatuta, eta geldialdi hori aurreikusita zegoela, baina hemen beldurra zabaltzen ari da, aukera bat delako eta nolabait gobernuako hartarazten duenean, ekonomia ministroak Robert Habekek berden liderrak esan du gerta daitekela, eta orduan, hemen pixka bat alarma guztiak pizten hasi dira eta agertoki politiko eta ekonomiko desberdinetarako prestatzen ari da Alemania. Ez udara begira hemen jende guztia porretan dago eta alemaniarrak beste gauza batzuetara daude, baina bai zalantzari gabe irailera edo urrira begira. Ostera milaka migratzaile dituen karabana bat abiatu da Mexiko eta Ameriketako estatu batuen arteko mugarantz. Migrazio fluxuek ez dute etenik eta hildakoak egoten jarraitzen dute, bide seguruak ez dauderako. Gainera bilen bitartean Mexikoko presidentearen eta Bidenen arteko bilera aurre ikusten da datorren asterako migrazioaren gaia hizpide izango dutelarik. Bero Satrustegi kazetariarekin egin dugu konexioa guerdian eta hala aritu da Iristarden hitzorduaz. Gaur 50 migratzaile asfixiaturik hil ziren estatu batuetako muga zeharkatzen zuen trailer batean zihoaztela. Horregatik, Mexikoko hegoaldeko mugan dagoen migratzaileen karabana batek, Mexikoko gobernuari, korridore humanitarioak sortzeko eta autobusak antolatzeko eskatu dio estatu batuetako mugan halako ezbeharrak ez gertatzeko. Hori gutxiez eta mugarik gabeko medikoak erakundeak egoeraren larritasun eta arrisku fisikoak eta psikologikoak azpimarratu ditu eta Mexikoko iparraldeko mugan laguntza humanitarioak lehentasuna izan beharko lukeela adierazi du. Gertakari kate hauek izan dira besteak beste Biden eta López Obradorren arteko bilera bultzatu dutenak. Gaia ardatz, batez ere muga zeharkatzen duten Ertamerikarrek izan ditzaketen lan aukerak baloratzea izanen dute helburu. Horrekin batera, ekonomiari, segurtasunari eta armen trafikoari helduko diotela aurreratu dute. Aldiz, lerroburekin amaitzeko gurera bueltan, hamarkada bat bete du naiz komunikabideak eta ospakizunetan dabiltz bertako lagunak erin esan bai baina 10 urte ez dira gutxi eta hasieratiko balantzea egin du gurean gaur Iñaki Alduna naizeko zuzendariak. Gu genituen erronka batzuk, eremu ezberdinetan. Azken batean transizio bat egin behar genuen, gu gatoz tradizio batetik, paperatik eta erredakzio molde batetik, eta egin behar genuen transizio digitala deritzaion hori ez. Eta horri bat zeukan hainbat erronka, bai erredakzioaren funtzionamentuan, bai produktuak egiterako eran, kazetaritza egiterako moduan, bai negozio eredua deitzen zaion horri ez, kioskotik ez dakit arpidetza eta beste hori. Eta, marka bera, marka berri bat atatzen merkatuan. Orduan, guzti hori, transizio hori, 10 urte hauetan esan ditzeke, transizio horren parte bat behintzat, erabat optimistak izango, baina parte bat behintzat egin dugula eta norabide bat hartu dugula.
Lerroburuak horrela Ipar Euskal Herria begira jarriko gara orain, izan ere joan den astean hasi ziren Saskako ikasleak grebetako azterketak egiten Frantziako Hezkuntza Ministerioaren debekuen gainetik, horietako askok euskaraz erantzun zuten zientzietako azterketa Frantziako Hezkuntza Administrazioak frantsesez egitera behartzen baditu ere. Gaur proba euskaraz egiteko autua egin zuten ikasleen azterketak zuzentzen hasi dira Baionan. Hain zuzen, Saskakoek zuzenketa zentroa antolatu dute Baiona Arteen hirian. Goizetik dira zeregin horretako lanean Euskal Hirigune Elkargoaren babesarekin antolatu dute zentroa. Saskakoek azaldu dutenez, horrek aski nabarmen lagundu du prozesuan babes horren garrantzia, azpimarratu du besteak beste Saskako lehendakari Peio Jorajuriak. Hor, sinbuloa baino urjunago bagoaz. Barakigu, gure aldarrikapena legala dela, arautegietan sartzen da, legeak, dekretuak, zirkularek baimentzen dute akademiari azterketak euskaraz egin alaztea. Arazoa dugu akademiak ez duela nahi. Barne araudiengatik ez dute gure aurren eskubidea utzi nahi gauzatzen. Beraz, hor gira hori horretarazteko egin gari dela, legez ere egin gari dela, eta zilegi dira. Eta zilegitasun hori ez gira gaur bakrik gu hori eramaten ari, baina Herri Elkargoaren babesa bat dugu ere, Herri Elkargoak erakusten baitu zilegi atxematen duela gure aurrek euskaraz egin azterketak. Mañolo Espelet da Baionako Arteen hirian antolatu duten zuzenketa zentroko zuzendaria. Espeletek nabarmendu du ikaslentzat euskararen aldeko konpromiso bat erakusteko aukera dela. Ez ditugu ikasleak behartzen, biztan dela aipatzen dugu gaiekin, eta ikasleak bizitzen dute ikastola, eskora, beraz 3 urtetik 15 urte arte, eta hor 15 urteekin erraiten digu, beraz eren aldiko atzagen bizian, bautela parada engelementu bat erakusteko, eskorari buruz markatzeko. Ordean eskatzen digu heldutasunez jokatzea, onartzea, bai edo ez, egitea hori, eta behinotz, hor, hoxe dute zinez izan gisa, zinez hori erakustea zen eta lehenago, beraz ikastola gurasoen auto izan da. Hor, hori egiten dute, beraz badakite, naiz eta urte osoan hainiz landu izan gauza hori, ez dela, beraz lan hori ez dela, beraz balorizatua izan. Horregatik biziki importanta zen guretako ere zuzenketa hori segurtatzea. Justuki hor ezagupen simbolikoa segurtatzeko, eta nunbait ere gure ikasleen eskubide linguistikoak errespetatuak izan ditezen, eta gaur egun bertezina da. Gauzak horrela aipatu dugu Lerroburuetan ere Nazio Batuen erakundeak azalpenak eskatu dizkio Frantziako gobernuari hizkuntza gutxitu buruz duen jarreraren inguruan. Frantziak Bilbon eta Iruñean dituen kontsuletzeetan sartu dira hainbat irakasle gaur goizean Frantziako estatuak abaitutako azterketa itzul ditzaten eskatzeko, izan ere basoa euskaraz egin duten ikaslei hizkuntza eskubideak urratu dizketela salatu du ehun mugimenduak eta azaldu du euskaraz erantzundako azterketak baituta eta Euskal Herritik kanpora eramanda dituela Frantziako estatuak irakasle euskaldunen esku eror ez daitezen eta ondorio zuzendu ez ditzaten. Eskuan Euskal Errepublika orain zioten kartelak zituztela sartu dira kontsulatuetara. Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, baina azpiegiturei helduta beste kontu bat Europar Batasunak ez du abiadura handiko trena diruztatuko oraingoz dudan erbeo.
Frantziar gobernuak abiadura handiko trenaren hego-mendebaldeko egitasmo handia eraikitzeko aurreikusitako 14.000 milioi euroko aurrekontuaren 20% Europar Batasunak diruztatu dezan eskatu zion, alegia 2.800 milioi. Europak baina Europako interkonexiorako mekanismoa deituriko kuadroan laguntza jasoko dituzten 135 proiektuen zerrenda aurkeztu du eta abiadura handiko trenari loturiko Frantziako hego-mendebaldeko egitasmo handia delakoa ez da ageri. Hildo horretan Pierre Recarte ingurumenaren aldeko elkartak biltzen dituen KADE kolektiboko presidente ordeak adierazi du urteetan zehar azpiegitura honen aurka egin duen ororen garaipena dela. Nola nahi ere Europa interkonektatzeko proiektuen 2022ko deialdi berria datorren irailean hasiko da eta baliteke hor gauzak aldatzea. Zenbait eragile jada adierazi dute HTaren alternatiba litzateken egungo trena ardatzen modernizazioa segurtatzeko proposamenen bat prestatzeko beharra. Testu inguru honetan ordea Alain Roset Akitania Berriko presidenteak esan du soilik Bordeleko hegoaldeko proiektuan izan dela ingurumen ikerketak eta prestaketa lanerako diruztatzea errefusatua, HTaren proiektuari eutsi nahian. Dimentsio honetako proiektuetan urrats bakoitza errespetatua izan behar dela azpimarratu du Roset sozialistak. Bien bitartean Hego Euskal Herriko abiadura handiko trenaren lanei begira jarriz, Europako batzordeak Espainiako gobernuari 216 milioi euro emango dizkio garraio egitasmoetarako, eta haietako 155 milioi HTaren Bergarako lotuna egiteko izango dira. Azpiegiturak hortxe lotuko ditu Gasteiz, Bilbo eta Donostia, eta obra garrantzitsua izango da. Europako batzordeak esan du Europako batasunen mugikortasuna hobetu nahi duela laguntza horien bidez. Frantziako Bordele Tolosa Akizarteko HTaren kostuaren 20%, baina ez du diruzatuko oraingoz behintzat. Energiari lotuta berriz, INR enpresak 210 etxe hornitzeko adina elektrizitate sortuko du 2014an sortu zenetik ezarri dituen 17 zentral fotovoltaikoei beste 4 gehituko dizkie udan enpresak. Hala, 235.000 euroko inbertsioari esker 5 tona karbono dioxidoren emisioa saihestuko da. Energia krisiaren gaineko kezka gero eta gehiago nagusitzen ari da mundu osoan. Alternatiba gisa, INR herritarren energia ekoizten duen sozietatea dugu Ipar Euskal Herrian. Energiaren 89% inportatua zela eta Ipar Euskal Herritik kanpo ekoizten zela ohartuta, energiaren problematika berreskuratzeko borondatea sortu zen 2014an. INR da herritar enpresa bat, energia elektrikoa, energia berriztagarriak bultzatuko dituena Ipar Euskal Herrian eta energia ekoizpenak sortuz. Jadanik energia berriztagarria ekoizten duten 17 zentral fotovoltaiko dituzte herritar eta kolektibitatei esker. Orain INR enpresak Azkainen eta Baionan laster martxan ezarriak izango diren instalazioetaz gain, 4 instalazio fotovoltaiko berriren obrak hasiko ditu 2022ko uda honetan, Sara, Doniztiri, Garazi eta Ortzaizeko herrietan. Eraikin publikoen teilatuen tamainaren araberakoa dira zentralak. Sarakoa izango da handiena 500 metro kuadrorekin, eta 35 etxe bizitza hornitzeko beste elektrizitate sortuko du. Ortzaizen 180 metro kuadrokoa izango da zentrala, Donostirin 120 metro kuadrokoa, eta Donibane Garazi 50 metro kuadrokoa. Enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundetako espazioetan ezarriak dira 25 urterako. INRek egiten du hasierako inbertsioa, baita mantentzea ere, eta erakunde publikoek espazioa uzten dute urtean euro bateko alokairu simboliko baten truke. Udaran eraikiko diren instalazio fotovoltaikoen kasuan, INRek egingo duen 235.000 euroko inbertsioaren bidez, 4 instalazio berri hauek 5 tona CO2-ren emisioa saihetzeko dute urtero, eta udazkenerako herri enpresak bere parkea handituko du. 24 zentral izango dira eta potentzia egungo 497 kilobatioetatik 675 kilobatioetara pasako da. Horri esker udazkenerako Euskal Herriko 210 etxe bizitza hornitzeko adina elektrizitate ekoitzeko duela kalkulatzen du enpresak.
Agiri bat ondu du Eusko Jaurlaritza Galiziako Xuntarekin batera eta horrekin Espainiako gobernuari eskatu diote neurriak hartzeko familia medikuak ugaritzeko nabarmendu duten osasun sistemek egun duten arazorik larriena arlo horretako profesionalen gabezia dela eta berehalako neurriak behar direla. Bi administrazioetako ordezkariek bihar eramango dute agiri hori autonomia erkidegoetako ordezkariek osasun ministerioko buruekin egingo duten bilerara. Eta osasunaz Eusko Jaurlaritzak familia zaintzaileak laguntzeko bi zerbitzu aurkeztu ditu bart, zaintel eta etxean zaindu dute izena. Helburua da, bai zaintzaileen eta bai mendekontasunen bat dutenen bizi kalitatea hobetzea. Horrela aurkeztu zituen atzo zerbitzuak Beatriz Artolazabal Gizarte Politiketako sailburuak. Etxean zaindu programak gainkarga, sentsazioa eta familia zaintzailek bizi duten estres egoera murriztu nahi ditu. Laburbilduz, etxean zaindu programak mendekotasuna duten pertsonen eta familia zaintzaileen bizi kalitatea hobetu nahi du. Zaintelek eta haren 900100356 besteak beste zaintzaile ezagutzak, trebetasunak eta arreta eskaintzeko helburua dute. Bestaldetik aurten Gasteizko alkate den Gorka Hurtaranek Hiriko urrezko domina Arabako gurutze gorriari ematea proposatu du. Erakundeak aurten da 50 urte beteko ditu eta alkatearen ustez erakunde humanitarioak aitorpen hori merezi du behar gehien dituzten kolektiboei eskainitako dedikazioa eta orain arteko ibilbidea direla eta udalbatzak osoko bilkuran ematea adostuko balu. Abuztuaren 5ean banatuko litzateke Andre Maria Zuriaren jaietako egun handian, 2015ko maiatzaren 8ean banatu zen sari hori azken aldiz. Gasteizko alkateak Hiriko urrezko domina Arabako gurutze gorriari ematea proposatu du. Erakundeak 150 urte beteko ditu aurten. Alkatearen ustez, erakunde humanitarioak aitorpen hori merezi du behar gehien dituzten kolektiboei eskainitako dedikazioa eta orain arteko ibilbidea direla eta. Hirugarren Gerra Karlistan sortu zen gurutze gorria Araban eta une hartan haren zeregin nagusia izan zen zaurituei arreta ematea. Une bakoitzaren arabera erakundeak bere lana biztanleen beharren eta sasoiaren arabera egokitu du. Behar horiek batez ere gizarte politikekin eta premia gehien dituztenekin lotutakoak izan dira, adinekoak, istripuak, inmigrazioa, errefuxiatuak, presoak, desgaitasuna, hondamendiak, droga mendekotasuna edota nazioarteko lankidetza besteak beste. Iaz bakarrik Arabako gurutze gorriak 13.081 laguni eskaini zien laguntza, 2020 voluntariok egindako lanari eta bazkide diren 1.520 enpresek eta lagun erakunde eta elkarteek emandako laguntzari esker. Dena den 2020an pandemia piztu zenean urte bakarrean 23.713 lagun izan ziren laguntza jaso zutenak. Gasteizko urrezko domina udalbatzak osoko bilkuran ematea adostuko balu, abuztuaren 5ean banatuko litzateke, Andre Mari Zuriaren jaietako egun handian. 2015ko maiatzaren 8ean banatu zen sari hori azken aldiz. Jose Maria Sedano lain hori eman zitzaion Ilondoren. Arabatik Nafarroara Iruñeko Sanferminak astear dibela, kalejira ikusgarria osatu du mugimendu feministak Alde Zaharrean astelehen gauean, 11etatik aurrera mezu bat ozen entzunarazi eta argi ikustarazteko adi-adi egongo da eta ez du inolako sexu erasorik onartuko. Uholde beltza gara, amorruz eta irmotasunez mintzo dena. Isilik menpeko eta hotzan nahi gaituzten horien tinpanoak zartatu ditzakeen amorruk arrankariz. Guk dantzan eta ospatzen jarraituko dugu, eta aldi berean borrokan. Borrokan mugimendu feministaren iraultzarako indar leherkaria inoiz baino biziago dagoelako. Kaleak geureak eginez, indarrez aurre eginez, elkartasun eta saretze feminista ereiten, etsaiari hortzak eta ukabilak erakusten, sistema zapaltzailea desegituratzen, gure aspaldi aukeratu dugu. Autodefentsa transfeminista. Gora borroka feminista! Gora borroka feminista!
Ordea hilaren 7 urte beteko dira Jose Diego Illanesek Nagore Lafarge bortxatu eta hil zuenetik. Haren omenez 100 herritar inguru batu ziren atzo Iruñeko Binkulo plazan, Asteleen Lilak taldeak ditutako elkarretaratzean. Lafargerentzat justizia eta erreparazioa galde egin dituzte bertan eta ohar bidez nabarmendu dute iruindar gehienentzat hilketa izan zela. Ura halaber indarkeria matxista oro gaitzetsi dute eta horren aurrean argi dute zein den konponbidea, berdintasuna eta feminismoa. Orduan euria ari zuen, gaur ere euria ari du. Deus ez den gaitza da nostalgia, ez deusa ezin da arindu. Horren bestez bukatu da COVID-19 eragindako 2 urteko etenaldia eta bueltan dira Iruñeko San Ferminak. Euskarazko komunikabideko bezala jaien jarripen berezia egingo dute. Dena den aurtengo berrikuntza bakarra ez da pandemiak eragindako etena eta Jai Gosea, baita Enrique Maia alkateak etaren gobernuak herri San Ferminean kontra hartutako erabakiak eta debekuak ere. Bi ardatz izango ditu 11aren San Fermietako eskaintzak, batetik txupina zoaren zuzeneko emanaldia, bestetik zapi gorria tarte berezi bat telebistaren zuzeneko saioetan San Ferminen berri emateko adi. ¡Viva San Fermín! Eguneko kontuak horrela direla, herri San Fermietako bideokliparekin agurtuko zaituztegu gaur Eskabideanen eskutik. Hauek izan dira eguerdiak guran gaur zituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Uztaren ia iritsita, hasia gara biltzen, harri guztien artetik, ari gara loratzen. Egunero legez, eguneko elkarrizketaria